Euskal Herria irratian kultura. Kultur gintzari noizenka begira da hemen, kulturaren aritik eta eusko ikaskuntzaren eraginez eta babesaz. Gaurko ale honetan eta kulturaren aldizkari honek literatura izanen du gaia eta literaturan izen bat, autore bat, Joseba Sarrionandia. Joseba Sarrionandia agertzerik ez duen idazlea. Idazlea handita ziurrenik honezkero klasikoa. Naiz oraindik ematekoak dauzkan bere onenak edo hala iruditzen zaio bati baino gehiagori. Nola nahi ere liburu miresgarriak baditu, orain baino lehen plazan utziak, berez eder liburuak poetikoak, prosa azari denean ere, prosa poetikoa baita Sarrionandiarena. Baina izkututik aritu beharrak, baldintza zail eta gogorretan ibili beharrak, bere bizitza, hori bai novela, bere konpromiso politikoa, eta kokide gisa espetxeratu izan baitzen, espetxetik ies egina, geroztik bazterren batian galdua, alakoak eta alakoetan ibili beharrak are ezaugarri propio gehiago ematen baitio bere lanari, bere obrari. Mugarria, zalantzarik ez da Joseba Sarrionandia eta bere 3 liburu plazaratu berri baitira, berplazaratu, kalitate kontrastatua duten liburuak hoiek eta hoietzen aurkezpenaren aritik ariko gara gaur. Pamela Etxeak prestatu du berredizioa, 3. edizioa. Lehendabizikoak 1980-85 tarte horretan atera ziren, duela 14 bat urte dota bigarrena eta orain 3. etorri zaigu. 3 liburu, 3 titulo. Ni ez naiz hemengoa, Txema Larreak prologatu duena, entsaioak dira, nolabait autoreak nahi duena esan ahal izateko modua ematen duen generoa, bere pentsamenduak, bere erudizioa ere, hein handi batean Sarrionandiak hortxe erakusten du, baita bere intuizio politiko ere. Ez gara gure baitakoak, Jose Mari Iturralde du prologista, hitzaurrea berak eginik, eta halako konpendio bada hau ere prosaz eginikoa, eta Iturralderen esanetan azken batez Sarrionandiak dauzkan ardura, kezka, interes eta sentiberatasunaren halako erakustoki bada, inork Sarrionandia ezagutzen espaldin baduta liburu bakarrian bere mundua zein den ezagutu nahi izan ezkero honetara jo dezake, ez gara geure baitakoak izenekora. 3. liburua Bernardo Atzagak aurkeztu digu, berak egin baitio hitzaurrea. Bernardo Atzaga. Izkiriaturik aurkitu ditudan poemak izeneko liburua aurkeztu nahi dizuet, nahiz eta zuek gehienok bere ezaguera badezuen. Eta horrenako kontua bildumari buruzkoa izatea nahi nuke. Zer dan bilduma bat? Izkiriaturik aurkitu ditudan poemak bilduma delako. Eta aipatu du Jose Mari Iturraldek Oteiza, eta zergatik ez, nik ere Oteizarekin jarraitu bildumaren zentzua adierazteko. Badakizue Oteizak Cromlech delako aspaldiko monumentu hori aztertzerakoan ez zuela onartu usu erabiltzen zen teoria, alegia harremanatua zeola heriotza egin da usterrekin, baizik eta bere iduriko garai bateko gizaberiak bere burua babesteko eta bere tokia munduan aurkitzeko erabiltzen zuten monumentu mota bat zala. Esan nahi dut,
jende haiek espazio mugagabian, areago esango nuke, inolako harreman personalik etzeukan, beraiekin etzeukan espazio amaigabe hartan, muga bat jartzen zuten, zirkulu bat osatzen zuten harriekin, eta haren barrura sartuta, sentitzen ziren berean baitago, barruago bere baitan, eta sentitzen ziren harreman hobean munduarekin. Bilduma, iduri honi jarraiki, halako zerbait da. Poemak aukeratzerakoan, Joseba Zerrenaldiak adierazi egiten digu zein tokitan dagoen. Zein dan bere leku, eta gaineratu beharko nuke agian berari gustatuko litzaioken batekin, bere leku espirituala zein den mundu honetan. Zan nahi dut, hemen ezagik zenbat poema ongo diran, 60 poema eman zagun daudela, bakoitza harri bezala, harri koskor bat bezala iduritikatuko badenu, bildu egingo luketela leku bat. Ez luketela izango alako nahaz kutsu bat, baizik eta zirkulu moduko bat osatuko luketela. Eta ni ziur nago, hemen azaltzen dan bilduma hau, Joseba Zerrenaldiaren lekua dela. Berak hemen bezala pensatzen du, hemen bezala sentitzen du, hemen bezala aztertzen du mundua. Bigarrengo hitza egileari buruz egin nahi nuke. Ohitu egiten gara baita munduko gauza arranoenetara ere. Eta beraz, gu ohitu egin gara. Esatezun arestik, etorri zai burura, batean. Ez zala infernurik izango, ze infernura joan da ere, aurrena izango zalan arridura eta sufrimentua, baina urrengo urtean, pixkat ohitu eta dana ezaguna bezala eginda, eta 3. edo 4. etxeko bezala infernuan. Eta hori zela, behar esaten zuen zalantzarik gabe, porbarik onena infernuaren existentziaren aurka. Alegia, infernua izan zitekera ala moduzko zeru bat ere, ez da. Orduan gu ohitu ingara, alde batean ikusi dut Euskal Herriko infernura. Uste dut, eta nor nahi egin dezake horren proba be eskolako argazkia begiratuta, ikusi ze historia, ze bizimodu izan dugun hemen, eta inorekin konparatu gabe, ez da baita hori zilegi, inorekin konparatu gabe ikusi ze urte latza izan dian, ze garai latza suertatu den. Zeu asko latzago izango zen aurrekoa, gure gurasoena, baina gure belaunaldiko jendia ezagutu duena ere latza izan da. Eta hor kokatu da, Joseba Zerrenaldia, eta ez da kokatu, zango nuke, infernu hortako lekurik onenean, ze bere bizimodua oso gogorra izan da. Ohitu ingera baita ere, Zerrenaldia bezalako egileetara. Baina esan barra dago, eta zenaratu horrekat, Zerrenaldia oso egile bakana dela. Ez da iruditzen, erakunde askotan, bere biografiaren antzeko idazle askorik egongo denik. Uste dut oso idazle gutxi egongo dela bere biografia duena. Ez dakit garai batian, ez dakit ez, hemen nik aipatzen dut itzaurrean tristia eta dezerrian idazitako hainbat poema, eta batzutan Zerrenaldiak burura ekartzen duena da, antzinako idazleaien biografia. Hori da, Erromatikan jaurtikiak izate zienak, eta Euskal Ozeintoki bidaliak. Ez da bat ere arrunta. Inoi
hor kanpoan kontatu ezkero, nik batzutan egin dudan bezala, gutxi gora gainetik, ze izan da bere bizimodua, eta nola idatzi duen, ze lekutan, ez tala inoiz azaltzen, danik ere ez dakiula, edo illa. Hori dena, benetan, erromantizismoaren garaietan bizi bagina, hori dena izango lizateke, liburu askoren abia puntu. Badira magine bat biografia erromantiko, askoz ez mami gutxio dutena, ez? Beraz, nik uste dut ez deula, zemalarrak esan duen bezala hemen, guretzak oso beharrezkoa dien, jendia zaete, eta orduan, ez duela, baztertu behar, gainditu egin behar duzuela ohitura, azaldu behar dela, bitxitasuna. Nire aldetik izan dut, bildumaren edertasuna, baina baita ere esango nuke, egilearen berezitasuna. Bukatzeko, ze esango dugu, liburu horiek oso erakuspen ederrare badutela, ez? Eta Zema Larrak aipatu dut, eta Josema Iturraldek ere bai, eta urteak pasa dira, ez? Urte asko pasa dira, eta ikusi dugu zenba gauza aldatu diren. Ez dago gauzak ezatiara asko da, baizik eta ematen du dana suspensioan dauden, ez? Hauts izpila bezala dana banatu dala, eta ez dago ezer betokian, ez? Oain dela 25 urte begiratuta gaur egun, ez dago ezer betokian. Ez da gure harremana berarekin ere. Zegu, orain dela 25 urte, 30 urte, Bilbon mutikoskor bat ezagutu gendun, oso irakurle zalia zana, oso irakurri zale zana, eta isila zana, eta alako gauza, motx batzuk eta labur batzuk idazte zituena, eta harreman mota bat egin genuen berarekin. Gero, kartzelan ikusi genuen. Nik Alkala Denaresen ikusi duen. Eta berati goguan daukat berarekin hango eskola moduko bat, uste zala kartzela barrokoan, egindako elkarrizketa funtzionario Andre baten aurrean, eta ura ere ze berezia izan zen, gure bizimodu. Gero ikusi dugu gutunetan, ikusi dugu liburetan, eta gure inguruan ideologiak ere pentsatu gara bateko poetx banda hartakoa, zenbateaino batzuk aldendu diran, da beste batzuk gutxio, eta gehiago. Bueno, kontua da, aldatu da dana, eta aldiz, liburu nik lehengo edizioan eukan, da naiz eta edizio honetan, hori, 6 poeta berri sartzen diran, berri lehen etzeuden 5 poeta sartzen diran, da tartean Borgesten edo Brecht bezalako edo Stevenson bezalako poeta ospetsu bat. Naiz eta berritasun horiek egon, liburua sartu eta guztietara eta sentitzen zara lehenko tokian. Ematen du hor denbora pixkat erristatu egin da, kanpotik joan da, eta ez da sartu, igual irakurtzerakoan poema bakoitza beste modu batera irakurtzen dugu, baina baita ere aurkitzen dugu hor alako lehen aipatu dut Kroneletz, bukatzeko ere Kroneletz aipatuko dut. Ematen dugu handikan Kroneletz horrek baduela etxetasun bat, euskaltzaindiak hitz hau erabiltzea bideratzen baldin barik. Etxetasun bat badagoela gure Kroneletzetan, gure bildumatan, gure liburu hauetan, eta irakurlea seguru ondo sentituko da bere barruan. Izkiriaturik aurkitu ditudan nene olerkiak, Joseba Sarrionaldiak bestek idatzirik eta gustoko dituen poemain bilduma egin du, gehituz lehenakoko edizioan zeudenei 5 pasei, horiek zein diren, zehaztu digu Bernardo Atxagak, eta gero adibide moduan bat eman digu. Poeta zagunak, Robert Louis Stevenson, Christian Morgenstern, Morgenstern poeta hau oso berezia izan zen, eta berak idatzi zituen sekulako poema luze romantikoak, etorkizun guztiak gogorateko zitula bere poema horiek.
Eta aldiz, gero, afaritan eta egite zituen txiste modura eta jendea laitzeko, egite zizkian poema absurdoak, baina dituan afariko poemak, denborak esan du afariko poemak aurrera eta bere beste poemak atzera, eta hemen ere bere afaritako poema bat ekarri du. Bestea Bertolt Brecht, nola, eta gero Edith Fried, eta gero nik ere ezagutu duan Linda Pastani. Ez dut enun ezagutzen hau. Eta hemen daukatu ez. Linda Pastani irakurriko dut. Esan dut eta gogoratu ere ez naiz gogoratu. Juduen pensamentuaz ipuin laburra. Izkiraturik utzi zuten errabinuek debekatuta dagoela ilurren dagoena ukitzea, baina haren etxea zuak hartzen badu, orduan bai handik atera behar duzula. Oiduk hori, hasi naiz pentsaketan, nor ukituko dut nik orduan ez gaude ba denok ilurren, eta zuk barre egin duzu, zeure barre lagunko horrekin galdetzen didazula, baina ez dira ba gure etxe guztiak erretzen ari. Zen bara dago, izkiraturik honetan, eta ere ez da asko aipatu, sarrerandiari buruz ari garela, saltzen dira sexuari buruzko poema asko. Esan nuke gain nagusia dara. Eta hori ere, nola oitu garen beste irudi batera, ez dugu ikusi, baina nire honi, irakurtzen ari nintzela, berriro irakurtzen ari gila, itxaurre egiteko, hasi nintzen, egiten ere apunteak eta horkitzen dituen, hau beha, ematen du juduei buruz dela, baina ez, hau ere poema sexuala da. Joseba Sarrionandia, Bernardo Atxaga, Atxagaren iradokizun bat, proposamen bat. Sarri egin dezaken libururik ederrena, bere autobiografia dela. Eta ahal izan dudan guztietan mezu hori bidali diot baina ere bai. Uste dute esaten da bezala bizit modu batzuk bizitzeko txarrak dira baina idazteko onak, eta nik uste dut Sarrionandiaren kasuan bizitzeko iruditzen zait ez dela izan oso egokia, baina idazteko oso egokia izan da, naiz denbora ikestu izan edo aukera ederrik, ez? Hasieran, gero bai nik uste dut, ez? Azkenek uste dut. Orduan, ez dago jakiterik alde edo aurka, ez? Dauden bizimoduak, baina kasu honetan osartuko nintzatek esatea, alde izan duela biografia idazteko, eman diola inor gutxik izan duen esperientzia bat. Eta ni nahoen honetan alegia 55 urte egin badakit esperientzia ikasten dala beti dala komplejoa eta beraz berak egin dezakela oso autobiografia komplexua eta ondo idazia eta beraz oso ona. Izkiriaturik aurkitu ditudan ene olerkiak, ez gara gure baitakoak, ni ez naiz hemengoa. Egilea Joseba Sarrionandia, edizioa berriz plazan, edizio berrituak Pamilak plazaratu ditu. Kultura aldizkaria izan da hemen Euskal Herri irratian. Eusko ikaskuntza den Aupa Data babesarekin. Eusko ikaskuntza Iruñean Gaztelu plazaren 43an dago. Euskal kultura mundu zabalean hedatzen du, web orriaren bidez. Jo honako helbide honetara, euskoikaskuntza.org.